Gaur pertsona bat topatu dut, lurrean etzan da zegoena. Hurbilduta ikusi dut, erantzun ez duela. Gaur pertsona bat topatu dut, mugitzen... Zer da izkipizti? Izkipizti da material bat irakurketa, idazketa prozesuan laguntzeko, iruditzen zaigun Euskal Herrian bertako animaliekin, bertako alfabetoarekin etzegola horrelako jolasak eta irakurketa idazketa prozesua erresten zuen materialik, eta elkartu gara horretarako. Da kaxa bat, eta kaxan bertan aukera desberdin asko aurkituko dituzte. Batetik poster bat alfabeto batekin bertako espezie bati lotuta izki bakoitza, bestetik hainbat jolas, karta txikiekin egitekoak, eta oso garrantzitsua iruditzen zaiguna da ahozko ondarea ere, ez? Hau da, animalia bakoitzari lotutako poesia txiki bat, ipuin bat, hitz joko bat, eta nasketa guzti horrekin saiatu gea material irmo bat ematen, batez ere aukera desberdinak emateko esan detena, ez? Irakurketa eta idazketa prozesua lantzeko. Hitzak sortzeko izki bat baino gehiago behar dugu. 1, 2 eta 3. Oioa! Aspalditik datorren proiektu bat da hau, ez? Argia da bultzatzen duna, eta aurretik ere bageneukan, da hemen Durangoko azokan aurkeztu genuen xapoketan, bertako espeziak ez ditugu ezagutzen, kanpoko espezieekiko badukagu joera gehiago ezagutzen ditugu, orduan bai saiatu gara, bai espeziak bertakoak izaten, eta aipatu duzuna, ez? Ahozko ondarea erabiltzen, amu hori egiteko lotura hori, aitona amonen ezagutza hori pixkanaka bilobengana eta seme alabengana, izan ere, hemen zeuden gurasoetako askok ez zituzten espeziak ezagutzen. Euriarekin batera, barraskiloa datera, badoa batetik bestera. Ui, belarrian norbaitote da? Ez! Mila esker!